Kaixo, gaur iragarri dugu gobernuarekin eta gobernua sustengatzen duten alderdiekin transizio energetikoaren eta aldaketa klimatikoaren legean akordio bat erdietsi dugula, lortu dugula. Hasieran esan genuen, gobernuak aurkeztu zuen proiektua ez zela nahikoa, ez zitzaigula gustatzen, baina egia da garrantzitsua dela transizio energetiko eta aldaketa klimatiko lege bat, legealdi hontan izatea, onartua izatea oso garrantzitsua zela. Eta horretarako gobernuak bere planteamendua asko aldatu beharko zuela. Guk zuzenketa pila bat egin genituen eta uste dut gobernua konturatu dela Euskal Herria Bilduk ekarpen kualitatiboa egiten ziola legeari eta horren baitan lortu dugu akordioa. Lortu denaren inguruan, esango nuke gauza asko izan direla. Alde batetik, helburu zehatz batzuk ezarri dira 2030 urterako, gobernantza sistemaren inguruan ere berrikuntza handia daude, asanblada klimatikoak egongo dira, herritarren prozesu deliberatiboak martxan jarriko dira transizio energetikoa egiteko, edo batzorde zientifiko bat ere osatuko da, beraz, atal hori nik uste dut asko hobetu alditu dela. Nobedade handiak daude baita ere finantziazioaren inguruan, hau da, transizio energetikoa egin behar da, bai, baina nola ordainduko da, eta hemen konpromiso bat lortu dugu Euskal Aurrekontuek portzentai bat ekintza klimatikora bideratzeko, edo adibidez, kanon bat ezarriko da, energia berriztagarriak ezartzen dutenek ordainduko dutena, eta horrekin neurri konpentsatzaile eta abar jarriko direla martxan, Horretaz aparte funts sozial bat ere jarriko da martxan, eta igual agian konturik azpimarragarriena denetan izango da desinbertsio fosilaren bide horri bat martxan jarriko dela. Zer esan nahi du honek? Gaur egun energian euskal erakundeak aktibo fosil asko dituela, gasari lotuak batez ere, eta legea onartu ostean plangintza bat egin beharko du urte gutxitan aktibo hauetaz desegiteko eta hortik ateratzen duen dirua energia berriztagarrietara eta efizientzia edo eraginkortasun energetikora bideratu beharko duela. Energiaren edo energia proiektuen sozializazioaren inguruan ere hainbat aurrerapen egiten dira eta nolabait ere herritarrek, enpresek eta abar proiektu berriztagarrietan parte hartzeko aukera izango dute legearen bitartez. Uste dut akordioa interesgarria dela eta azkenean onartuko den legea ona dela, kontutan izan behar dugu aldaketa klimatikoaren inguruko borroka aurrera eramateko transizio energetikoa azkartu behar dela eta lege honek zutoin interesgarria jartzen ditu, nolabait ere zoru minimo amankomun bat jartzen du datozen urteetan garatu behar diren politikak bideratzeko. Gero beste hainbat kontu, erregelamendu bidez garatuko dira eta nolabait ere etxeko lanan jartzen dizkiogu lege honen bitartez datozen eta etorriko diren hurrengo gobernuei ze politika hauek urte askotan garatu behar izango direlako. Beraz, uste dut Euskal Herria Bilduren zigilua edo aldaketa klimatikoaren legean oso nabarmen gelditu dela eta gobernuak onartu duela guk egiten genuen ekarpena funtsezkoa dela akordioa iristerako orduan. Beti esan dugu guretzako garrantzitsuena hemen edukien inguruko akordioak egitea da eta herri honetan gai egiturazkoak diren eta funtsezkoak diren kontuetan eta aldaketa klimatikoa eta transizio energetikoa hala da, nolabait ere akordio sozial zabalak lortu behar genituela. Nolabait ere, albiste ona da, zutoin bat jartzen du eta hemendik aurrera oraindik bide luzea geldituko da eta hau herritar guztiekin batera egin beharko dugun eta garatu beharko dugun kontu bat izango da.